eguerdion beraz, eta esan, lehenengo eta behin, euskal jendarteari, jendarte zibilari, gure herriko emakume, gizon, gaztet zein nagusiei, zuei zuzen-zuzenean itzegitera etorri garela gaur ona. Eta gurekin ez dauden arren, makroprozesuan berriro ere inputaturik dauden Jose Luis Elkoro eta Arnaldo Otegiren argazkiak ere hemen dituzue beraie presentzian egon ezinean preso direlako. Euskal gizartearen gehiengo zabalak nahi duen garai berria ekarri eta bake iraunkorra finkatzeko aleginean gabiltza geu ere aspaldi honetan. Egi esan, aleginak eta bi egin ditugu bide horretan. Eta aurrera egiteko erabaki finkoa dugu gainera. Baina orain, uda honen atarian, jakin berri dugu, Estatu Espainiarrak, Audientzia Nazional deitu tribunal berezi horrek, egundoko erasoa prestatu duela gure aurka. Bat, nahiko eta gehiegi bazen ere, bi makroprozesu politiko lotu ditu modu simultaneoan gainera udazkenetik aurrera. Hemen geur agertzen garen 80 euskal herritarron kontra. Alde batetik, 11 urtetan kajoian gordeta eduki duten 35.02 izeneko sumario. Sumario esperpentoa esango genuke. Garzonek egin duen disparaterik nagusiena. Atera dute orain kajoi horretatik mai gainera. Eta honekin lotu egin dute 2009ko azaroan 100 poliziek Grande Marlaska epailearen aginduz egin zuten sarekadan atxilotutako 40 gazte independentisten auzia. Gazte hauek Guardia Zibilaren da Polizia Espainiarraren eskutan izan ziren, gehienak torturatuak izan ziren, eta torturapean lortutako adierazpen horiek dira, eta horiek baino ez dira, sumarioan froga lotzagarri modura oinarri direnak. Modu berezian ikusten dugunez, azkenaldian gazte euskaldunen aurka jardun dira behin eta berriro, modu oso adierazgarriz. Eta adibide berri bat, oraindik ere, datorren aste azkenean etor daiteke, Iruñerriko beste 5 gazteren espetxe zigorraren baieztapena eman baidezake Espainiako auzitegi gorenak datorren astean. Horrela, bada, 80 izango gara urrian, hasiko diren makroepaiketan epaituak izango garen esker abertzaleko militanteak. Gartzela urte mordoa eskatzen dute gutariko bakoitzarentzat. Eta biztanda horrek ondorio personal latzak dakartzala. Baina, hau argi esan nahi dugu, eraso hau ez da ez gure aurkako erasoa. Hau, Euskal Herriari berari, egiten zaion eraso frontal bat da. Estatuak eraso egiten dio garai berria zabaltzeko Euskal Herriak agertu duen erabakiari. Blokeatu nahi du konponbide baketsua eta atzera martza sartu nahi du. Horregatik, makroepaiketa hauek egiten dira orain. Hori da motiboa. Horrezegatik atxilotzen ditu estatuak etxera bueltan datozen atzerriratuak. Horregatik eusten die salbuespeneko zigor neurri guztiei. Horregatik betikotzen ditu preso politikoen eta hauen senideen aurkako zigorrak. Gatazka betikotuz estatuari bere horretan eusteko asmotan. Baina Estatu Espainiarrak berea du arazo sakon eta latza. Bereak ditu krisi ekonomikoaren eta ustelkeriaren zulo beltza.
berea du krisi instituzionala eta lurralde ereduaren krisia. Bere aulesia horretan ez daki aukera demokratikorik eskaintzen. Ez dio Euskal Herriari konponbide demokratikorik eskaini nahi. Indarrez eta itxikeriaz blokeatu nahi digu bakerako bidea. Eta gaur argi esan behar dugu, ez du lortuko alakorik. Ez du alakorik lortuko. Euskal Herritar guztiontzako garai eta aukera demokratiko beteak lortu arte ekin egingo diogulako, oztopo guztien gainetik. Aurre egingo diegu makroepaiketa politiko hauei, zein salbuespeneko politika guztiei, bertan bera ustea lortu arte. Hori bai, herritar guztion erabakitasuna behar da orain. Garai berria zabaltzen ari gara eta ekarri egingo dugu guztion erabakiz. Elkartasuna, mobilizazioa, jendarte zibilaren aktibazioa, herri erakunde eta instituzioen konpromisoa. Hortik etorriko da Euskal Herrira garai berria. Herri honek ezin du onartu atzera begira proposamenik gabe dabiltzan gutxi batzuek gurean horrenbeste ilusio sortu duen konponbidea oztopatzea eta trabatzea. Kartzelara eraman nahi gaituzte gu eta beste asko, hain justu espetxeak ustu egiteko garaia denean. Eta legea dute argudio, herritarren gehiengoaren borondatea ukatzeko. Baina gaur hemen argi diogu, gu ziur gaude herritarrok lortuko dugula konponbideari atea parez pare irekiko dion herri indarra batzea eta agertzea. Horretarako, zuei guztioi, sarreran esan dugu modura, zuzen mintzatzera etorri gara gaur ona. Elkarlana proposatzera. Eta dei bat egitera ere bai. Dei hau egin nahi dugu. Datorren urriaren 26an, Bilbon burutuko den nazio manifestaldira. Erasoen gainetik, Euskal Herria aurrera lema aldarrikatuz. Urriaren 26an, Bilbon, nazio manifestaldia, erasoen gainetik Euskal Herria aurrera. Herri honetako gehiengo zabalak nahi eta behar dugun etorkizuna irabaztera goaz. Baketsua, demokratikoa eta librea.